eskatuko dizuet. Behar ditugu materialak hauek dira. Eraztuna, margoak, uraizak, ironfisa, zulagailua eta marrazkia. Nik aukeratu dut Osasunaren eskudoa, baina zuek alduzue beste marrazki bat aukeratu. Lehenengo pausua da margotu Osasunaren eskudoa. Osasunaren koloreak dira horia, gorria eta urdina. Gero hartzen dugu ironfisa eta itsasten dugu alde batetik eta beste aldetik. Ondoren hartzen dugu uraizak eta mozten dugu forma emanez. Ondoren hartzen dugu uraizak eta egiten dugu zulo bat. Eta azkenik hartzen dugu eraztuna eta sartzen dugu zulotik eta ja dugu gure gaitzatakoa. Ara, ze ona! Oso ongi lebrero! Txalo, bero bat! Oso ondo! Ze ona? Erakitzi, hola! Ze guatxi eta erreza egiteko oso ondo, Bitkain!